eta amaikagarrenen zabaldu nahi dugu parte hartzeko deia. Hauxe dugu aurtengo jaietako leloa. Parte hartu Donostiarron sareak josi. Herritarri gabeko jairik ezagoela argi dugu. Eta jaietan, zendarteko beste eremuetan bezala, herritarron parte hartzea funtsezkoa da, bizi dugun errealitatea aldatu nahi badegu. Parte hartzean sakontzeko proposatu dizuegu. Hain justu ere, kofradiak sortu. Kofradiak izango direlako, herritarrak jai herrikoietan parte hartzeko sortuko dituzten espazioa. Honela, 2013ko astenagusipira eta honen lehen ekitaldian, ongi etorri beroa, eman nahi diegu, gurekin, gurean, denokin lanean ari diren bost kofradiei. Ongi etorri Itxibaro! Eskerrak eman nahi dizkizuegu.
gainean dago. Eta gaur hasten diren jai hauek, gizarte borroka honek eman dituen aurrera pauso eta lorpenak ospatzeko, aukera ezin hobea dela iruditzen zaigu. Ez genuke piratak izateko aukera hau galdu nahi. Banketxe bihurtu diren kortxari horiek seinalatzeko. Administrazio eta gobernuen oneritzia duten kortxarioak. Desagertuak behar luketen, HMI edo IRPH bezalako interesekin, gu bezalako herritar eta piratak lapurtzen dinolako oztopo legalik ez dutenak. Darabilten politika antisoziala zabaldu, eta milaka herritarrok, mailegu ordaintzeko duten ezintasunaren aurrean, alor judizialera jotzen dutenak. Bezero direnen proposamenak entzun, edo negoziatzeko borondaterik erakusten ez dutenak. Kortxari hauek, zaharkitua eta erabat inpartzialaren marko legal baten babesean mugitzen dira, erabat bidegabearen nagusikeri posizio batetik. Donostiako piratek, herritarron parte hartzea bultzatzen duen, jai egitaragoa planteatzen duen bezala, gure aldetik eta egungo egoera ikusita, zenean, gobernu eta banketxeak, gutxiengo diren jabe nagusi eta inbertsoreen interesengatik arduratagoak ikusten ditugun, herritarron oinarrizko eskubideak bermatzean baino, krisiak eta estafa hipotekario honek kaltetu dituen pertsonei bigarren aukera bat, bermatuko dien erregulazio hipotekario baten falta dagoela jakinik, gero eta argiago ikusten dugu, benetako soluzioak herritarron implikazio eta parte hartzetik etorriko direla, gizartea eta pertsonak izan behar gerala benetako protagonista. Mugimendu honetan zerbaitik hasten ari bagera, antolatu dut gaude, pertsona normal eta arrunde, gauzen norabidea aldatu dezaketela da. Agenda politiko eta soziala markatu, eta eztabaida kalera atera. Biztanleriaren, zati ante batik pairatzen dituen arazoei konponbidea bilatzeko, gutxieneko negoziazio kolektiboak proposatu. Administrazioei beraien ardurak eta izaten exigitu. Gobernu desberdinei, benetan garrantzitsuak diren, gaien eztabaida alboratzeko botatzen dizkigunen kegortinen aurrean egia zalera. Izan pirata, sekula ez kortxario! Eskipaiakoen partez, Xibarokoei bideoaren buelta daukazutela oraino.